Kaixo! Bai, gaur beste zerga baten inguruan hitz egingo dizuet. Eta bai, bai. Hau, diru sarrerak ditugun guztiok ordaintzen dugu. Izena, bai, arraroa da. PFS. Tira, hori, pertsona, fisikoen errentaren gaineko zerga, eta pentsatuko duzue, pertsona fisikoak, badaude fisikoak ez direnak ala, ba bai, entitateak eta enpresak pertsona juridiko bezala izendatzen dira. Zer diren gauzak, eh? PFS eta da, bezarekin batera, gobernu batek bere gastu publikoetarako dirua biltzeko duen tresna nagusietako bat. Baina, zer da zehazki? Goazen arira. PFS eta zergaren ezaugarriak lau hauek dira. Lehenengoa, zuzeneko zerga da. Zergaitik, pertsona partikularrek zuzenean ordaintzen dugulako aurretik jaso dugun diruaren arabera. Soldatetatik, alokairuan duzun pisu batetik lortzen duzun dirutik, gure akzioek ematen dituzten irabazietatik adibidez. Bigarrena, proportzionala da. Irabazitako errentaren portzentaje bat kalkulatzen da eta ez kopuru finko bat. Hirugarrena, progresiboa da. Zenbat eta diru sarrera gehiago izan, orduan eta ehuneko handiagoa ordaindu behar da. Eta laugarrena, Hego Euskal Herrian, Nafarroak, Gipuzkoak, Arabak eta Bizkaiak bere ogasun propioa dute. Eta beraz, guztietan ez du zehazki modu berean funtzionatzen. Adibidetara joko dut. Hobe, ez da? Bizkaian adibidez, urtean jasotzen ditugun lehen 16.280 euroengatik 23% ordaindu behar dugu. Hori da, lehen tartea edo tramoa. Baina gehiago daude eta bakoitzean handiagoa da ordaindu beharreko ehunekoa. Horrela, diru gehien irabazten duenak ekarpen handiagoa egiten dio gastu publikoari. Hemen dituzue Bizkaiko tarte edo tramo horiek. Ikusten duzuenez, 187.000 eurotik gora 49% ordaindu behar da. Horrek ez du esan nahi, hala ere, urtean 500.000 euro jasotzen dituen norbaitek guztiaren 49% ordainduko duenik. Tarte bakoitzagatik tokatzen zaion 100%a ordainduko du. Beraz, irabazten dituen lehen 16.280 euroen 23% ordainduko du. Urrengo 16.280 euroen 125% eta soilik 187.000 eurotik gora irabazten duen zatitik ordaindu beharko ditu 149%. Pizka bat komplikatuagoa da hala ere. Badaude beste aldagai batzuk, adibidez, seme alabak. Guraso izan ez gero eta segun eta zenbat seme alaba dituzun, ordaindu beharreko kopurua pizka bat basuagoa izango da. Azken kontu bat falta zaigu. Nola funtzionatzen du PFS-etak? Nola ordaintzen da? Azteko, gure diru sarreretan zuzenean aplikatu daiteke. Autonomoen kasuan, fakturetan sartuz, edo langileen kasuan gure nominari 100% bat kenduz. Nominak edo fakturak finkatzen duen kopuru hori ogasunak jasoko du zuzenean urtean zehar. 3 hilabetero. Zein 100% aukeratu hautazkoa da, baina adi, komeni da urtean izango dituzun diru sarreren arabera hautatzea. Zergaitik? Gero, sorpresa datorrelako. Errentaren aitorpena. Txan-txan! Urtero-urtero, ogasunak gure diru sarrera guztien datuak jasotzen ditu, eta horrekin kalkulua egin. Zenbat diru jaso dugun, eta horren 100% jaso duen berak PFS-etaren bidez. Kalkulu hori eginda, zenbaki bat ateratzen da. Tokatzen zitzaiguna baino gehiago ordaindu badugu, dirua itzultzen digu ogasunak. Eta ez bada horrela, ordaintzera behartu. Baina, nola erabakitzen dugu gure nominaren 100% ordaindu? Lasai. Horretarako, bigarren taula bat ere badago. Lanaren gaineko erretentzioa finkatzen duena. Hemen daukazue berriz ere Bizkaikoa. Taula honek esaten digu urtean eta soilik lanagatik jasoko dugun diru totalaren arabera horren 100% ordaintzea komeni zaigun, ogasunarekin berdinduta geratzeko. Ohar bat hemen. Garrantzitsua. Informazio guztia eskuratzerik badu, zuzenean egiten digu proposamena ogasunak. Ordaindu behar dugun edo ez, esaten digu.
eta zenbat. Baina ez da beti horrela. Proposamenik jasotzen ez dugunean, gutako bakoitzaren zeregina da gure nominak, fakturak, kontratuak edo beharrezkoak diren dokumentu guztiak aurkeztea. Kalkulu hori egin alizateko. Hori da errentaren aitorpena esaten dioguna. Orain bai, PFS-etaren laburpena eginda. Lagundu dizut korapilloa pizka bat askatzen, berdin-berdin ordaindu beharko duzu, baina gutxienez, zer ordaintzen duzun ulertuta. Hobeto horrela, ezta? Agur, urrengora arte!